Abenduan kalera irten ziren manifestazioan, eta Tafaia euskararen aldeko topagune bilakatu. Euskaraz bizi nahi dugu. Aste Santuan txirrindula hartu eta bertsoz bertso Euskal Herri osoari buelta eman zioten. Nafarroa, Nafarroa. Eta orain kantuz datorkigu Nafarroako euskaraz bizi eta ikasi herri ekimena. Auzolanetik eginiko diskoa. Nafarroko 20 musika taldeek euren abestiak eskaini dituzte. Izen handiko abeslariek ere parte hartu dute gainera. Kutxi Romero, El Drogas, Aitor Gorosabel, Xabi Solano eta beste hainbat ahots. Eskatu diegu laguntza eta behin kontatu proiektua berehala laguntzeko prese azaldu dira. Bertsolariak ezin falta. Inigo Ibarrak adibidez, Herriberako euskal hitzekin sortu du letra. Euskarazko hitzak dira, ez? Bai, ez laguzak txirrilatu, begi pitxirriak, pitxarra. Musika ez ezik, istorioak ere jasotzen dira. Euskararen legeak baldintzatzen dituzten bizitzak ere kontatzen dira. Ainhoa Lodosan bizi da. No te sientes un ciudadano de primera, ¿no? Bigarren mailako biztanle sentitzen dira, eskubide gabeak. Diskoa 5 euroan salduko dute.